Urteko beste egunengandik bereizten da, egunengatik eta gauengandik. Urteko egunik luzeena da eta gaurik motzena. San Juan bezperako sua, txarrei agur eta berriei ongi etorri esateko gaua da. Gau berezia, gau errituala, magiaz eta tradizioz josia. Antzinako jaionek denboraren joanean errito eta tradizio aldaketak bizi izan ditu, batzuetan tokiaren araberakoak, bestetan erlijioaren araberakoak eta abar. Nekazariek uda gurtuko zuten ustaren oparotasunagatik. Gau horretan kristautasuna oinarri, iturri eta errekatxoetako urak botere berezia zuela ere uste izan zen, eta gaixotasunak ekidin eta sendatzeko balio zuela horrek. Etxe askotako atarietan oraindik ere arbola adarrak ipintzen dira espiritu txarren kontra. Baina jaiaren jatorrizko esanaiak denborarekin, eizarekin edota komunitateen oparotasunaren, sendien eta usten defendatzaile diren errituekin du zerikusia. Horrela denboraren joanaz, naturaren indar menperatu ezinekoak baretzeko aleginetan gero eta zeremonia aberatsagoak eta ikusgarriagoak egin izan dira. Musika, dantza sortu ziren horrela. Kristau erlijioak gerora tradizio paganoak bere egin ditu eta egutegi solstiziarrarekin bere jai egutegia sortu zuen. Ekialdeko herriek abenduaren 25ean eguzkiaren jai nagusia ospatzen bazuten, neguko solstizioan gabonak ezarri zituzten. Udako solstizioan berriz San Juan bataiatzailearen eguna ospatzen hasi ziren. Suaren jatorriak oso arrazoi sinplea du. Gau horretan, gau magiko horretan, gure arbasoek uztaren gurtzea, naturako indar menperatu ezinezkoen defentsa, edota gaixotasunen kontrako ur bedeinkatuak gurtzeko egiten zituzten errituetan, argia izan zezaten, sua pizten zuten. Suaren inguruan abestu, jauzi egin eta jolas egingo zuten. Eta dantza ere aipatu dugu. Gaur egun, San Juan bezperan eta San Juan jaietan egiten baitira dantza ugari. Egunotan bada, dantzaz jantzi dira Euskal Herriko plaza eta kale gehienak. Arrasaten, suaren inguruan errementari dantza egiten dute. Hernanin, San Juanetan, azeri dantza egiten dute, Andoainen, Errenterian eta Adunan bezala besteak beste. Zapatuan eta Domekan mutilak izanik protagonista, asteleneko azeri dantzan emakumezkoek ere hartzen dute parte. Azeri dantza, joku edo irri dantza bezala definitu daiteke helburua, jendeak ondo pasatzea baita. Azeri dantza antzinatik dantzatzen da Gipuzkoan. Bereziki Beterriko bailaran dantzatzen zen eta da azeri dantza. Maskuri dantza izena ere eman izan zaio. Maskuriak baitira azeri dantzaren elementu garrantzitsuenetarikoak. Hernanin goizeko 9ak jotzeaz batera hasten dute azeri dantza. Azeriak dantza egiten du, lehenik plazan, gero plaza berrian, eta bitartean maskuriekin jendea jotzen doazen beste kideak giro aparta sortzen doaz Hernaniko kaleetan. Argi dagoena da San Juan jaiak dantzarekin lotutako ospakizuna direla. Gipuzkoako herri ia guztietan aurki ditzakegu San Juan suaren inguruan egiten diren dantzak, baina guztiak ekartzerik ezin.
errementari dantza eta aseri dantza ekarri dizkizuegu kasu honetan. Gaur eta bihar, San Juan Suaren bueltan, dantzak jarraituko du izaten protagonismo handia, Gipuzkoako plaza, kale, zein baserrietan.